Bueno, Itziar Kantera, dietista eta nutrizionista, baina, bueno, zer hobe, zuk zeure burua asaltzen baduzu, baino? Bai, esan duzunez, Itziar Kantera naiz, dietista nutrizionista, 34 urte ditut, eta betidanik argi izan dut, osasun arloan lan egin nahi nuela. Gustatzen zait pertsonekin, jendearekin harremanetan egotea, eta modu on bat da haiekin laguntzeko edo motibatzeko, eta betidanik jakin dut hauze zela nire lanbidea? Bai, hori da. Lanbidea eta bizitzeko modua. Orduan esan genezake, Itziar Kantera dela bere lanarekin asko gozatzen duen horietako bat, ez? Bai, bai. Nolakoa da gaur egun zure lanegun bat? Egia esan da, egun guztia desberdinak dira. Autonomoa izan da, nik ordenatzen dut nire eguna, eta gehienetan kontsultan egoten naz, beste batzuetan nire kabuz lan egiten dut, ze kontsultan jendearekin harremanetan nago, dietak edo plan nutrizionalak azaltzen ditut, haiekin kontsultan egoten naz, motibatzen edo baliabide desberdinak ematen haien ohitura osasuntsuak izateko, baina gero ere nire etxean plan horiek prestatu behar ditut, eta batzuetan ere txarla desberdinak egiten ditut, edo formazioak, eta baita ere batzuetan nutrizio klinikan lan egiten dut, baita ere. Orduan gauza desberdin asko egiten ditut. Orduan, etxean, kontsultan, hitzaldiak, beste toki batzuetan, egun bete-beteak izango dituzu, ez? Bai. Eta asteburu batzuk baita ere, bai. Orduan, egun bete horiei aurre egiteko, orain azaldu behar diguzu, zenbaterainoko garrantzia daukan janariak gure bizitzan? Pentsatzen dugun, baino askoz gehiago. Bai, ez da. Bai. Egia da, gure ingurunean edo harreman sozialetan askotan geratzen garela bazkari baterako, edo zerbait hartzera, edo hemen txikitoak hartzera, edo garagardo poteoan hori da. Baina nik esan dudanez, betidanik jakin dut osasun arloan lan egin nahi nuela. Eta horregatik giza elikadura eta dietetika ikasi nuen, ze banekien janariak garrantzi gehiago zuela pentsatzen genuena baino. Gaixotasun asko prebenitu aldira, janari ona izan da. Baina nik uste dut ez dela bakarrik janaria. Hau da, ohitura osasuntsuak izateko 3 oinarri bete behar dira. Oso garrantzitsuak diren 3 oinarri. Janaria? Bai, janaria, osasuntzu izatea, janari erreala, benetazko janaria, barazkiak, frutak, fruitu lehorrak, egoskariak, baita ere aktibitatea, kirola egitea oso garrantzitsua da, gure ez dakit entzun duzuen NEAT handitzea, NEAT da kirolaz kanpo egiten dugun aktibitatea. NEAT, ingelesez. Kirolaz kanpo egiten duguna, ze gure bizitza oso sedentarioa da. Aipatu zu janaria, kirola eta bestea? Deskantzua. Lo egitea atsedena, hori da, atsedena oso garrantzitsua da. Nahikoak diren orduak lo egitea, baina lo sakona. Batzuetan askotan esnatzen gara gauean eta atsedena oso garrantzitsua da. Eta batzuetan oso estresatuak gaude edo priorizatzen ditugu beste gauza asko, atsedena baino, eta pentsatzen dugun baino garrantzia gehiago dauka. Esan duzu betidanik argi izan duzula, hau ikasi nahi zenuela? Hau edo osasunarekin erlazionatutako gauza batekin bai. Eta hori zein adinarekin izan zen, alegia, ez dakit, institutuan zaudela edo... Bai, egia esan da,
nik 18 urte nituenean, selektibitatea egiten duzunean, eta giza elikadura eta dietetika gradu hau ez zen oso ezaguna. Janaria ez bakarrik erabiltzen genuen edo dietak argaltzeko edo orduan pentsauta neukan ere edo erizaintza egitea baina ikusi nuen gradu hau existitzen zela eta begiratzen egon nintzen eta azkenean hau aukeratu nuen. Aurrera egin zenuen ikasketa horrekin, esan genezake garai horretan igual ezagutzen genituen lanbideak medikuntza, erizaintza eta hau pixkat igual azten ari zala nolabait, ez? Eta horren aldeko apustua egiterakoan beldur pixka bat izan zenuen, gero etorkizunean zer egin dezakedan Gradua bukatzean, gradua bukatzean, baina institutoan ez. Betidanik, nire gurasoek esaten zuten gustoko nuena ikasi, hori da, eta hori egin nuen. Baina bukatzean ikusi nuen edo autonoma izatea, zure kontsulta jartzea, edo oportunitate gutxi zeuden. Baina nik egia esan da sorte ona izan nuen, edo mugitu nintzen eta ikerkuntzan sartu nintzen. Errepasatu ditzagun, gradu amaitu zenuen urte horiek? Bai. Zer egin zenuen? Zer da lehendabiziko gauza egin zenuena? Bukatu nuenean, joan nintzen irakasle baten gana, eta esan nion, bukatu dut gradua, baina ez dakit ezer, bai teoria dakit, baina ez dut praktikadak behar dut. Praktika kontsultak ez koltsutan pertsonekin harremanetan egoteko ohitura hartu behar duzu. Eta unibertsitatean... Bai, hori ez da irakasten. Ez. Edo duela 10 urte, ez behintzat. Hori da. Bai. Eta orduan, neska batek bere tesia egiten zegoen, eta esan zidaten berarekin ikasi nahi banuen, edo lagundu, eta bertan berarekin egon nintzen. Ikerkuntzan lan egiten, eta ikasten. Eta Bilbon daukasun kontsulta, duela urtebete zabaldu duzula esan diazu, zemuzko esperientzia da hori. Gogorra ez, suposatzen dut. Bai, baina ez zen gogorra. Nik pentsatzen nuen txarrago moldatuko nintzela edo zailagoa izango zala, baina hainbeste disfrutatzen dut, eta ez dakit hainbeste gustatzen zait nire lana, esperientza izugarria izan dela. Suposatzen dut, mota guztietako jende agerturatuko zaizula, ez? Bai. Batzuetan kirolariak, beste batzutan Kirolariak ere bai, begira? Bai, kirolarekin zerikusia duen master bat egin nuen ere, eta orduan ailegatzen dira baita ere. Ez ematen du, ez? Kirolari batek ez dakit bere ohiturak eta hori dena nahiko argi izan behar dituela, ez? Goi mailako kirolaria izateko, baina... Bai, goi mailako kirolariak bai, baina ere ez dakit, errendimendu on bat izateko, ere entrenamendua oso importantea da, baina elikadura baita ere. Errendimendu on bat izateko, elikadura adaptatua izan behar da. Itziar, ekainean gaude. Suposatzen dut, baita ere, udari begira, jende asko joango zaizula, esana zaizu, zemotako dieta egin behar dut udan fin-fin egoteko edo dana dalakoa, ez? Bai, baina esan dizudanez, niretzat oso importantea da, oso interesgarria da, ohitura osasuntsuak izatea. Eta niretzat etortzea 15 egunetan kilo asko jaisteko ez doa nirekin. Orduan nik beti esaten diet dieta milagroso bat edo nahi badute nirekin ez dute lortuko. Niretzat hori da, janaria oso importantea da eta elikadura on bat izatea baita ere eta kilo asko jaisteko 15 egunetan osasuntsuak ez diren gauza asko egin behar dira. Orduan
nik oso transparente izatea gustatzen zait. Ondo dago, Bai. Eta ze iritzi daukazu esate baterako hori, dieta milagro edo aspaldi oso modan egon zen, nola zen, dukan hori edo dieta horien inguruan ze iritzi daukazu? Esan dizudanez nirekin ez doa. Dieta horiek emaitza hasieran pertsona bat asko argaldu nahi badu, emaitza azkarrak lortzen dituzte, baina gero efektu errebotea ematen da. Eta hori gorputzarentzat ez da ona. Nik beti esaten dut, azkar jaisten dena, azkar igotzen da. Berreskuratzen da. Eta hoberena da, pizkanaka jaistea, segun lortu nahi duguna, gantza jaistea da. Ez muskuloa, ez likidoa. Masa muskularra mantentzea oso importantea da. Eta orduan galtzen baldin badugu, txarra da gure gorputzarentzat. Janaria. Janariak sekulako importantzia daukala. Zein da gutxien gomendatzen duzun jakia? Dieta bat egiterako orduan. Bueno, suposatze dut hor, pertsona bakoitza desberdina dela, eta, claro, hori ikerketa bat egin behar dela. Dietak edo plan nutrizionalak edo pautak pertsonalizatuak izan behar dira. Baina gitzien janaria produktuak ultraprozesatuak alde batera uzten ditut. Nik gomendatzen dudana da janari erreala, benetako janaria esan dizudana, barazkia, frutak, fruitu lehorrak, zerealak, egoskariak, benetako janaria, da nik gomendatzen dudana. Eta askok esaten dutena hobe dela egunean gehiagotan jatea, baino kantitate gutxiago, alegia, igual, 5 janari egitea egunero, eta ez 3, baina... Hori duela urte asko esaten zen, hori ez da egia. Garrantzitzen zuena da egunean zehar iresten duguna. Hori adaptatu behar da pertsona bakoitzara. Nik nahiago baldin badut askotan pizka bat jatea, niretzat errekurtso ona izango da. Beste batentzat adibidez nahiago du gehiago jatea 3 janarietan edo... Bueno, orduan egia da pertsonalizatu egin behar direla dieta hauek. Eta ze iritzi daukazu esate baterako umetxo batek edo umetxo bateri ematen zaion bolleria industrial horren inguruan? Bolleria txarra da guztientzat. Ume batek jan behar du heldu bat bezala, baina kantitate gutxiagotan. Baina gu gozaltzen duguna, haiek gozaldu aldute. Ez dute zergaitik gaietak edo zereal azukradunak jan behar, haiek jan aldute bezala. Alegia dana bere neurrian, ez? Txarra dela esan berri didazu, baina kantitate gutxian jaten baldin badugu txarra da ere bai? Ez dut esango txarra dela pizka bat jatea. Adibidez, asteburuan jaten baldin baduzu, ez dakit, gaietaren bat edo, ez da ezer gertatzen. Baina jakin behar duzuna da osasuntsua ez dela. Zuk jakiten baduzu osasuntsua ez dela, ederto. Baina eski askotan saltzen digute produktu asko esaten gaieta hauek abena dutenez onak dira gure osasunarentzat eta hori ez da egia. Hori marketinga da, azken finean saldu egin behar dute eta danetik egiten dute, ez? Eta egia da, gezurra asko dagoela hor, ez da? Baina hemen gaude dietista nutrizionistak asaltzeko hori da. Eta beste batzuetan esaten dute zereal batzuk edo gaietak osasuntxoak direla eta beste batzuetan esan dute platanoa loditzen duela. Edo mahatzak ezin dituzula jan dieta bat eta hori ez da egia. Platanoa eta arrautzak oso osasuntxoak dira.
eske arrautzak ere oso txarrak direla, esan ohi digute. Bai, eta kolesterolaren Hori da. Eta kolesterola igoten duena boieria da, adibidez. Vale. Baina arrautzak ez, arrautzak oso onak dira. Orduan, egunero janditzakegu arrautzak? Bai. Bai? Bai, arrautzak egunero jan alditugu, eta gaietak, eske batzutan esaten digute banana sartzeko edo platanoa sartzeko edo arrautzak ez jateko, eta beste aldetik esaten digute gosarian gaietak hartu behar ditugula. Eta nola da, ulertzen didazu? Bai, kontrasana dago hor, bai. Bai, orduan... Zein da zuretzat, esate baterako, gosari on bat? Gosaria, esate dute, eguneko janarik importantena dela, ez? Hori egia da? Hori ez da egia. Hori ez da egia. Ez da egia. Begira, zenbat topiko... Bai, mito asko, topiko asko daude, bai. Niretzat interesgarria da gosarian proteina sartzea. Dale. Zer elikagai ematen digute proteina edo arrautzak, adibidez. Niretzat arrautza hartzea gosarian oso interesgarria da. Egosia, ala tortillan, edo plantzan, jarri alduzu. Adibidez, arrautzak aguakatearekin eta ogi integral bat, on bat, adibidez, eta ez dakit fruta. Eta esaten dutena, laranja zukua txarra dela? Txarra, hoberena da fruta guztia hartzea. Hoberena da laranja jatea, zukua baino. Claro, ze laranja bat jaten baldin baduzu, ez dira 3 esprimituak, ez? Hori da, eta gainera, zukua egiten dugunean, fibra eta beste nutriente asko geratzen dira zukuan makinan. Bakarrik jaten dugu zukua. Eta zuku bertan fibra asko galtzen da eta azukrea kontzentratu dago. Eta hoberena, fruta osoa jatea da, bertan matriz osoa jaten dugulako. Aizu Itziar, kontsulta daukazu, hitzaldiak emate dituzu, baina beste lan bat ere baduzu, alegia, sare sozialetan, hortxe ere, informazioa publikatu, gomendioak eman, nolakoa da beste mundu paralelo hori? Sare sozialak nire denbora liberean... Askorik ez da zaukiko, ez? Ez, baina, beste bide bat da, ohitura osasuntsua konpartitzeko. Batzuetan, nik jaten dudana publikatzen dut, gozalduko dut, argazki ateratzen dut, edo rezeta osasuntsu bat egiten dut, bizkotxo bat edo galleta batzuk, baina osasuntsuak, eta ere rezeta konpartitzen dut edo igotzen dut Instagramera, eta bertan ez dakit errekurtso desberdinak ematen ditu. Eta jende askok idazten dizu esanaz edo galderak egiten? Bai, asko. Eta suposatzen dut asko eta asko ere benetako arazoa izango dutela, ez? Batzuetan bai. Nik askotan azaltzen dut, pregunta oso pertsonalak ez ditudala erantzuten. Gauza batzuk ezin dira erantzun kontsultan lan behar. Oso inpertsonala delako, azkenean sare sozial bat. Claro. Eta gainera hori nire lana da. Claro. Dirua irabazi behar duzula, alegia. Bai, baita ere, baina ez dakit, eta oso inpertsonala. Nik erantzun arazo pertsonal bat badaukazu, edo patologia bat, edo zerbait, nik informazioa asko jaso behar dut. Nire lehenengo kontsultan, ordu bat egoten gara hitz egiten. Gero, plan nutrizionala egiten dut, eta gero beste ordu bat pizka gutxi gora bera egoten gara baitz egiten azaltzen, dieta azaltzen edo plan nutrizionala da edo pautak. Orduan denbora behar dugu, eta analitika begiratu eta gauza guzti horiek. Bai, azterketa medikoak ere eraman beharko dizkizute, ez? Nik beti eskatzen du lehenengo kontsultan, analitika bat ekartzeko. Kirolariak edo kirola, hobeto esan da, kirola eta janaria. Pertsona
ez dut esango normala, dan naukarelako normalak, baina zein da neurri ona kirola egiten duen pertsona batentzat? Zer jan beharko luke, adibidez, nik esate baterako, kirol askorik ere ez dudan egiten, baina igual ateatzen naiz 10 kilometro ibiltzera. Zein izango litzateke nire janaririk kutunena? Pertsona guztiak egin behar dutena da janari osasuntsua jan. Esan dizudana, fruta, barazkiak, fritu lehoderrak, egoskarriak, gauza guzti horiek. Nahi baduzu arrainak edo haragia hori ja zure iritziaren arabera. Baina guztiok jan behar dugu janari osasuntsua. Eta adaptatu kantitateak zure aktibitatearen arabera edo egiten duzun kirolaren arabera. Edo erretzen dituzun kalorien arabera, ez? Bai, hori da, hori da. Orduan, kirolari, eta gainera, kirol oso desberdinak daude, resistentzia edo... Orduan hori adaptatu behar da. Beraz honena da, Itziarren kontsultara jutea eta berako azterketa sakona egingo digula, zer behar dugun jakiteko, ez da? Bai, ze oso pertsonak oso desberdinak gara, hori egia da. Eta kirolariek ere hidratazio oso ona izan behar dute, bai. Hori hasten dugu askotan. Zenbat ur edan behar da eguneo? Ezke, badakizu, 2 litro, 3 litro, eta izu, ni askotan ito egiten naiz. Hainbeste ur edan da? Bai, bueno, gutxi gora bera, litro erdi edo, gutxi gora bera, baina ere egiten duzun kirolaren arabera. Eta askotan egarri bazaude, edan, nahi baduzu. Baina normalean hidratazioa, ondo hidratatua zauden jakiteko, orina daukagu txisa edo orduan, kolorea. Alegia, iluna baldin bada, gehiago den behar duzu. Hori da. Eta alkohola, beti da txarra, ez? Baina, bueno, ateratzen baldin gara poteoan, ez da gizer... Nik beti esaten dudana, kontsultan, adibidez, da nik plan nutrizional batean ez dudala inoiz gomendatuko alkohola hartzeko. Baina ikusten duzu non bizi garen, poteoa, ni ere pertsona naz, orduan nik ulertzen dut, batzuetan, egunero ezin dugu alkohola edan. Baina asteburuan, ni beti esaten dut, gutxi edateko, ez? Edo alduzun gutxien. Adibidez, kaina hartu beharrean, basurito bat. Edo alternatua alkoholarekin, alkoholik gabe, adibidez. Orduan hori da. Zuk asko gozatzen duzu egiten duzunarekin, eta hori nabaritzen da, hitz egiterako moduan eta transmititzen duzunan. Baina zer esango zenieke hainbatetan dieta bat egin duen pertsona bati eta ez duen helburua lortu eta etxita dagoena, esan nahi nuke, zuk dietarekin lan egiten duzu, baina burua hor ere lan bat dago, ez? Askotan. Igual nahi baino gehiagotan. Pertsona bat etxita dagoela edo triste edo 2 minuta, ezin dut. Eta hor ere animatzea zure beste lan bat da, ez? Bai, nik sare sozialei esker, nik azaltzen dudana edo erakusten dudana da ohitura zuzuntxoak izan behar ditugula. Eta lasaitasunez hartzea. Esan duzun bezala udan kilo asko geistea edo... Eta nik esaten dudana beti da hori lasaitasunez hartzea, eta askotan ez da dieta bat egitea, baizik eta ohitura zuzuntxu horiek hartzea, batzutan ez dakigu jaten. Zerrean behar dugun edo... Eta askotan etortzen dira kontsultara sare sozialiei esker. Zu etzagutu zaituelako? Bai. Itzi, jakin nahi dut, jaten ez dakit. Eta lasaitasunez egin nahi dut. Eta nik zer esango nieke, baskula botatzeko, eta dieta bere buruz botatzeko. Ez obsesionatzeko, ez da? Hori da. Eta batzuetan ez da bakarrik behar dugu beste profesionalen laguntza. Bai. Bakizu zer?
denbora agortu zaigu. Ez dakit zerbait gehiago esan nahi badozun, gustura gelditu zaren, edo azken gomendioren bat bota nahi badozun. Ez, nik uste dut dena esan dudala, eta uste dut hori ohitura zuzuntzeak izatea oso garrantzitsua dela eta lasaitasun ezartzea. Mezu horrekin bukatuko dugu, ederra da eta eskerrik asko Itziar Kantera gurekin izateagatik eta apuntatu ditutu gomendio horiek, Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.